berbatzean Guazen, guazen, guazen futbol eta redizkizan Guazen, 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 tiendako tribuan Guazen, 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 asfalto goiok esan Guazen, guazen, Jeronimo! Izan ere, gaurko guna, baote dakizue, aizue, bandera espainiarraik hiperpoturik ikusi duzue inon? No, porque es que es anticonstitucional, o sea, lo de la Constitución, no sé, teóricamente no sea de poder. Konstituzioa ote da gaurko ospakizunaren ardatza, ala duela mende batzuk burututako sarraskia. Orduan hasi bai, aurretik ere bazegoen zer esanik, baina ordutik ona azenolako kapitulu sorta eta guztia gaina goroipatzeko eguna dute gaur antolatua. Zer, heavy xamarra izan da akaso? Bueno, lasai, segidan tono seriagoan ekingo dioguta, bai? Bai, ama, dasai. Edo nola ere, urriak 12. hau hispanitatearen regimen zarraren egun hau, nola irakurriko dugu? Maialen Ferreira, Diario Esetik zurekin. Hala da, Espainian da Dia de la Hispanidad y de la Raza. Ezin dugu aztu, 1998an aproba usan kontzeptu bat da, eta diktadura barruan aproba usana, eta oraindik ez dute pentsatu ez ebez, eta nik pena handiz ikusten dut, ni Latinoamerikako lagun asko ditutez, eta hau kontatzen dietenean, Dia de la Hispanidad y de la Raza, ospatzen dela hemen asko harritzen die, eta harritzen die ez bakarrik hau ospatzen dela, baizik eta hemen daukogun ez jakintasunarengatik, ez? Ez dakigu zer gertatu zen, bueno, gu bai badakigu hemen Euskal Herrian, ez, baina Espainian zehar ikasten dutena da konkista bat izan zela, el descubrimiento de América, ez, eta inork ez dago ikertzen zer molako, bueno, astakeriak eta barrabaskeriak egon ziren bertan, ez, eta niri lotza ematen dit, ez, ez dakit noiz arte, bueno, egun hau ospatu nahi baldin bada, kontzientziak intzan beharko litzateke, ez, eta gertatu zana benetan kontatuz, eta egia esan ez da harro egoteko egun bat, ez. Gaurko egunaren jarraipena edonola ere, dagoeneko ez da ezpentsa erorien haranaren replika txikia bagenuen, hiriburu zaharrean Iruñean, dagoeneko ez da, badago nondik urratu bidea, ezpentsa, bertan da, lankidea, Sandra Burra, aurrera.
Frankoren arrazaren eguna izateari utzi badio ere izena zara goiko irudia daukagu gaur Madrilen. Espainiar imperioari gorazarre egiten dioten ereserkiak, bedenkapen, prozesio katolikoak eta oro militarrak dira nagusi gaur kapitalean. Espainiako Defentsa Ministerioak urtero 4 milioi euro bideratzen jarraitzen ditu Ameriketako sarraskia gogoratzen duen egun hau ospatzeko. Y escuchamos también algún silbido al presidente del gobierno. Eta pentsatuko duzu, txistuak eta oioak bai, Sánchez presidenteari zergatik alderdi sozialistakoa delako, beraz, zenolako jendilaje elkartzen da, alako ereserkia eta gorazarre militarari gur egiteko, Sandra, konta guzu gehiago. Hispanitate egun honetan oraindik ere duela 5 mende gertatutako sarraskia argitzeko asko geratzen dela adierazi du Hamaika telebistan Bero Satrustegi nazioarteko berri emaileak. Bide horretan herri indigenen etorkizunean gako izango diren prozesuak aipatu ditu. Esate baterako Brasilgo hauteskundeen bigarren itzulia eta Kolonbiakoa. Halaxe da, hispanitatearen eguna edo arrazaren eguna. Hala ezagutzen zuten Latinoamerikako hainbat herrialdeetan. Egun ordea, desente izan dira izen hori atzean utzi eta bestelako ezaugarriak gora aipatzeko izen aldatu diotenak. Boliviak esaterako Evo Moralesekin 2011an, Boliviako estatu nazioan itzen deskolonizazioaren eguna izendatu zuen urriaren 12. Edo Guatemalan, adibidez. Erresistentzia indigenaren eguna izenez ezagutzen da batez ere mugimendu sozialen artean. Kasu honetan, estraktibismoaren kontra antolatutako komunitateen papera azpimarratu nahi izan da. Estraktibismoa kolonizazio berri gisa ulertzen da eta baliabide naturalen ustiatze basatiari deritzo. Hala nola, petrolioa, mehatzaritza eta abar. Adibidekin jarraituta Kostarrika dugu. 1984an kulturen eguna izendatu zuen eta Hezkuntza Ministerioaren web orrian irakur daitekeenez, izen honekin herrialdea osatu duten 3 adarrak hartu nahi dira kontutan. Espainiako konkistaren sustraiak, indigenenak eta baita afrikarrenak ere. Baina ez dira bakarrak. Ekuadorrek, Peru, Txilek, Argentinak, Mexikok ere berrizendatu dute arrazaren egun hori. Eta denek ala denek dute oinarrian justizia, aniztasuna edo kulturartekotasuna. Egia da, pausu garrantzitsua dela herrialdeetan bertan dauden nazioak onartzeko, baina alfonbrapean, kasuan hitzetan, asko gelditzen da oraindik garbitzeko. Nazioarteko berri emale dugu Bero Satrustegi Nafarra Hamaika telebistan. Aizue, baina gaur gehiagorik ere izan dugu, ezta? Azken egunotan, urriaren 12aren bueltan, azken urteotan, galdetu zuen etxeetan, egun arriskutsua izatearen ospa ere badauka, ezta? Begira bestela, Donostiako Aldezarrean zer gertatu den, Sandra Urra? Hispanitatearen egunaren arira, ohiko gertakaritza hartu izan dira ultraeskuinaren erasoak. Donostian albiste da gaur egun hontan 7. aldiz ezezagunek indarrez kendu dituztela euskal ikurrak Donostiako Alde Zaharreko herria elkartean. Ikurrinaren aurkako etengabeko erasoek ondorio politikoak ez dituztela salatu du taberna kudeatzen duen herria elkarteak. Inozentziaren pausoak izintasuna bultzera, Tanto lanputuak,
Hori beraz, Donostian gertatu dena. Ikurren talka hau aspalditik badator eta bere horretan segitzen du, itxura guztia dauka. UPN, badakizue, Nafarroako eskuineko alderdia, egunotan Los Arcosko zirkuituaren arira aipatu izan dizuegu, edonola ere. Horri buruz ez dute zer esan, baina unibertsitate publikoan aizue Ikur Espainiarrei indakoari, hori bai, hori bada albiste, eta gainera ardurak eskatuaz sare sozialetan, Espartza jauna besteak beste. Estoy flipando, Esto en Logroño no pasa, os lo juro. Ederki, inguru mari honetan, akaso batzutan ikurrak gora bera ditugula, atzera ere egin beharra dago. Ulertzeko talka, gatazka politikoa dota aurretik eragindakoaren argipenik eza albiste izatea. Egunotan, Arantzadiko ordezkarikide, indusketan lanean aritzen da gainera, Javier Buezes bera, Memoria Demokratikoaren legea onartu berritan, horri buruz aritu da hemen geurean, Hamaika Telebistan. Ikuste ez dakit, batzutan pentsatzen dugula gazteak ez daudela gauza hauekin, baina geho informazio asko manejatzen dugu eta ikusten dugu nola interesgarria da behaientzak bai jakitea zer gertatu den, ez? Nik zalantza ditu, batzutan gertatzen da, hauek ez da bost, ez? Baina batean ikusten dezula, interesgarria dagoela, nik oain adibidez unibertsitada klasek ematen ikusten dut, belanaldi berri bat interesaren zaiola asko jakitea zer gertatu zitzaion bere aitonari, bere amonari, eta nik uste dut, dena den, interesa handia edo txikia izatea, nik uste importantea dela, iragana jakitea, bestela ezin badegu jakin zer gertatu den, nola eraikiko dugu, ez, etorkizuna. Eta batez ere, gertatzen dena da, azken hamarkadako biolentziarekin, batzuk esaten du, oso rezientea dela, ez, nola oain irekita daude zauriak, ez, baina, karo, gut daukagu esperientzia gerra zibila eta lehenengo frankismoarekin dela, oain juten zarenean biktima bilatzea jaz daude, hilda daude, senidea daude, lehenengo testigantzak ez daukagu. Errepresio mota batzuk ez dago dokumentorik, bakarri dago testigantzak, eta ez badaude, bigarrenko testigantza daude, gauza honekin berdin, eta gazte asko daude, adibidez Arantzadin sartzen ikerlari berriak oso motibatuak. Nahi egiten dela, hau da, nire impresioa da urte asko pasatzen dienean, hilda daude biktima eta hilda daude biktimarioak. Orduan ja errezagoa da gauza hauek tramitatzea eta erresponsabilitatea pixkat difuminatzea, ez? Beraz nik uste ez dala kasualidade bat. Impunitate hitza datorki burura, ez? Zakita, horrietan daude agertzen da asko egia, justizia eta erreparazio printzipioak, baina geho egia artxibo ez badira konsultatzea, ezin bada konsultatu, egia oso ezin dugu lortu. Alaxe da bai, eta zerraia daukagu gaur ba. Ikusten duzue, besteak beste, sare sozialetan zer esan amanduen zerbait izan dela, izan ere Euskal Herria Bilduk alde hemendik kanpaina berrabiatu du. Gogoan duzu Altsasurekin zenolako abarrotxa, izue sare sozialetan ikusi dugu, baina gonbitea luzatzen dizugu, ea benetan kartela bere tokian ote dagoen. Zer den, gaur egun sare sozialek, zer den egiazkoa, zer gezurra, kasu honetan gezurra baino, sare sozialetan, gaur efektu bila dabiltza batzuk eta beste, tira, hori beraz albiste duguna baita ere izan ere, alde hemendik kanpaina abiatu du, eta Euskal Herria Bilduren eskakizunen artean, besteak beste Europa mailan polizia tasa altuena dugula hemen Euskal Herrian, eta hori nabarmentzeko eta etxera joateko ordua dutela aldarrikatzeko Donostiako Loiolako koartelamendu militarrean batu dira. Euskal Herria Bilduren ustez, momentu honetan, hiri honek bakea eta gatazken konponbideren aldeko apustua berretsi eta indartzeko momentua da. Eta urratsak emateko norabide horretan. Eta uste dugu kuartel berri baten eraikuntzak ez duela bide hori
urratzeko aukerarik eskaintzen. Gogoratu nahi dugu, Euskal Herrian polizia ratio handienetakoa dugula Europan, ez? 7 polizia ditugu 1000 biztanleko, Europako bataz bestekoa 3 polizia denean 1000 biztanleko. Komunikatu hau, azken honetan, kolpez kolpe programa ikus dezazuen egiten ari gara. Hispanitate gunean ez dugu, lan politau, egiteari utziko ez orain ezin noiz. Jarri kontxa! Ederki, hori beraz gaurko gau berezi honetan izango duzuen saio berezia, Naro Iturrik gidatuta, Ertzainak taldeko gonbidatuak izan ditugu, Josu Zabala eta baita Xabier Amuriza ere. Aizue, gaurko unez maskulinitate berri espainiarraz ere arituko gara, eta beste hainbat kontutaz, besteak beste, kaleko ahotsa jasota. Joan gara unibertsitatera, ikasleen euskalduntasuna edota izaerari begiratu bat ematera, eta joan gara baita ere, Sare Herritarrak Donostian ospatu berri duen jaialdi horretan, jendearen ahotsa jasotzera, hori gaur gaueko 9:00 aurrera izango duzuena, eta bihar berriz, musika zuzenean Bazka taldearekin oraingo honetan. Hori beraz, ostegunan izango duzuena, hainbat talde ezagunetatik eratorretako taldekiak ditu talde berri honek, Bazka taldeak besteak beste, Galder Izagirre baterian ikusi duzuen bezala, Ferrapoa ahotsean, edota Estrikaila eta Kuraia taldetatik eratorretako musikari ezagunak. Honezkero eszenatokiak zapaldu berri dituzte, eta Gasteizen izan gara eurekin, Eldorado aretoan izan baitziren joan den asteburuan eta Koldo Otamendi lankidea eurekin izan zen Arabako hiriburuko hitzordua probestuz. Aizue, gaurkoz, bagoaz, urriaren 12 berezi honetan, zer uste zenuten, edo zen modutan esango genizuela agur, abiatu dugu gaurkoa Apatxe gauaren abesti mitiko horrekin esango dizugu agur, badakizue, 9:00 gaur gauean kolpez kolpe berezia duzuela eta kolpez kolpe antenatikat albistegi zerbitzua egunero hemen YouTube bidez zuzenean, baita Hamaika telebista bidez ere, esaztu Smart TV aplikazioa eskura duzuela, beraz Globoko telebista eta toki guztietara edatu dela kolpez kolpe. Gabon, aio. Gero dimo eta txirikauan Apatxe! Apatxe! Deno lagunkide Apatxe gauan Apatxe! Apatxe! Jose burua eta zuratuak Apatxe! Apatxe! Asakoiak martxan bere askatasunerantz Apatxe! Apatxe! Inork ezaitu mundu honetan lagunduko Zuzen zara pesatu beharrekoa Izan zaitezin dauz bazkartan azten karina Batzeko dotxuri egiteko trebea Ikasmendietan korrika egiten Egarazi jazar beraren artean Erudo zarteak eta zegadarenean Ikasiko teiatuetan horik egiten Iak kapitaina eta beren marinelak Apatxe! Apatxe! Gazteria martxiratua eta rock soldaduak Apatxe! Apatxe! Labaila zai eta txeieleak Apatxe! Apatxe! Baotzen du daraukarekako indioak Apatxe! Ez du zuranik, ez da zure arrepa Ez da zure nahi, ez zure itara, zure ama Zure txarik handiena, bertu gata Ez da zure gudariko buru
Zure marka, zure hankak dituzulako, zure burmuinak duzulako, zure begiak dituzulako, baita zure estuak ere, odagoak bizak. Abatze, abatze, zikarirak eta txerokiak. Abatze, abatze, atzorrego azteak kontzmarturiko egiak. Abatze, abatze, errezte batik atera honek mugitu beharko. Abatze, abatze, zerita markoak beharko dituzu. Abatzu ez dakizu ez da zergatik ere, baino dira askatasunaren bidea. Natura hor dago atu dezakezu. Dantza, dantza, dantza gurekin. Dantza, dantza, zuzin dantza. Dantza, dantza, rebaltxampo goa. Abatzi gaua, gaita dantzarako. Guazen, guazen, Parizko mondialoak. Guazen, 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 gabonko zamureiak. Guazen, guazen, guazen,